Palagunok ongi etorri Lastotxapelen kanalea, badirudi gaurko aktualizazioarekin ez dugula lasrik izan FIFA hogeita birua jolastu alizateko, lehen daiziko aktualizazioarekin arazo izan genuen, eta desinstalatu eta instalatu behar izan nuen berriz ere jokoa, eta bueno, azaldu moduan joango gara pertsonei berri bat egitera, eta jokalari horrekin denboraldi batzuk jokatzera, eta horrela usten dut alde batera ere darti da behintzat zuzenekotan, nagian zuzenek dos campos ose grabatu dezaket, baina printzipioz horrelako gauzatzorik ez daukat pentsaturik, beraz, karrera berri hasiko gara. Honelakoak, hasi gure aktualizazioekin eta guzti hori. Jokalari berri bat hautatuko dugu. Kasuren eta hartuko dugu hau, eta joango gara ere aldaketak jartzera, izen ez da izango saber, izango da oso izen mitiko bat, Total War kampainan ahali genuen abein, eta izango da Kaskurrio. Kaskurri hori omen aldiengo dugu. Abizena? Ez abizenik gabe. Ez dut uste erasorik egongo denik. Kaskurrio jauna. Oso onda. Deituko diote Kaskurrio. Kaskurrio ekipazioaren izena Kaskurrio noski. Zenbakia, 20. zenbakia. Eta ingo dugu kasu honetan Eskoziarra. Ez Eslovakia, ez Eskoziarra. Fisikoa. Nahiko txikia. Kaskurrio, gure tanke txikia. Arieta eskertiarra. Burua, a ber. Nola egin genezake Kaskurrio. Vale. Egi nahiko horria, gure goenkaleko Kaskurrio nahiko moskortia zelako. A ber, zentratu baitez. Vale. Begia. A ber, bera. Horrela zen, gero. Sudurra. Suruda euskalduna, betiko lez, sudur handia da, beraz. Sudur handiarekin, a ber.
Horrela ze, esaterako. Horrela, naberi zeia... Horrela... Kaskurriok belarriak handia zituen, ez? Ba, belarri handiak. Ile hau... Eta bizar apur bat. Ah, vale. Hemen ikusi da laukera. Ilea. Ile zuria. Eta bizarra ere. Gris moduko. Begira ze polita gure kaskurrio. Kamiseta. Askatua. Botak, a ber. Botak ja klasikoak. Nike klasikoak. Eta animazioak, a ber, nola. Ez bete bat zegoen. Hau, oso ondo kaskurrio. Hasiko gara. Eskozia, noski, Eskoziako liga aldin badago. Non hasi gara?
izena noski kaskurriu. Hemen hasiko dira kaskurroren abenturak eta kalenturak. Muy bien, muy bien. Quiero aprovechar para recibir a las nuevas caras que van a unirse hoy a su primer equipo. Mira kaskurrio. Competid y dadlo todo para tener éxito en los próximos partidos. Os damos la bienvenida. Vale, kaskurrio. Colega, este es tu momento. Joder, kaskurra berdin. Bueno, era talde txarra. Vale. Vale, langile ongo gara. Atzera. Oraingoz ez daukagu dirurik. Vale, pertsonaia hobetzeko. Eta bar. Vale, ez daukagu ez terralde punturik, ez ezer. Entrenamendua. A ver. Kornerrak. Penaltiak. Eta faltak. Jokatuko ditugu. A ver. Vale. Hain ondo ere gara mugitzen. Bueno, ez dago txarto. Lehen da biziko izan da. Penaltiak. Bueno, agian errepikatu beharko dugu, Vale, oso ondo. Vale.
Vale. Hor. Hori. Hau errepikatu beharko dugu. A ver. Rotazio gabe. Ez, berrio saiatuko gara. Bueno. A ver. Apur bat. Bueno. Orain. Bueno, lehen baino hobeto behintzat bai. Bueno. Ez gara munduaren honenak baina beno. Nibeles igo naiz. Ez da gauzarik onena izan. Resistentzia. Tiro potentzia. Eta honekin listo. Orain jarraitu dezagun aurrera. Hori da. Jarraituko du. Kaskurri aberdinen.
Bai, jugatuko dugu beto bestela. Oso ondo. Bueno. Vale. Al rango. Bueno. Bueno, okerrago izan zitekeen. Dira bakarrik. Bueno. Niveles iban ahí. Ez. A ver, aktibitateak. Vale. Lehen da iziko partidoak askurri horekin. Ea zer topatzen dugun. Kaskurrekin jokatu noski. Vale.
seiterdi, bi gol baino gehiago ez jasan, eta gauza nola tesaina garela, hau zer da? Vale, dena txarto. Bueno, rinda. Zergatik garen atezainak? Ez daki. Dos. El partido no está en zuzeneko kualitatitza da, bueno, kanale izango duzue, baina esan hasiera bideia. Bentsat atezen jokatzea, baina batzuten horrelako gertatzen dira. Misterioa, sabete, jolazten nagoen antezen nagoen. Nire dubertzen, nire ez dator. Joko hau nahiko random dago. Hau super realista. No eskatzen da Roia. Ez dakit.
Zer gertatu da hor? Hori txartela. Ja, jokaldirik onena zintzuk diran gero. Juegate esa. Ai, ama, eskuak kendu dituela. Ni gari nago gatezen moduen jokatzen, FC Andorra. A ver. Baina zergatik nahi zatezaina. Ba, benola junak, hau izan da mini zuzeneko hau dena alderantziz eta urrengoan gehiago. Agur.